Omako baso margotua Bizkaian dago, Korte Zubi udalerrian 1980ko hamarkadan Agustin Ibarrola artistak margotu zuen. Basoan zehar oinez goazela irudiak sortuz doaz, gure begien aurrean. Batzuetan zuhaitz bakar batek irudi bat osatzen du, baina beste batzuetan zuhaitz multzo bat begiratu behar da. Zein irudi osatzen dute ikusteko. Adibide batzuk azalduko ditugu. Basoak musu batekin ematen digu. Ongi etorria, bi zuhaitzetako margoek musu bat osatzen dutelako. Ibarrolak santimamineko koba ikus daitekeen basoko lekuan irudikatu zituen begi batzuk gure basoak gurekin gaudela errepresentatzeko. Basoan zuhaitzetan agertzen zaigun lehen pertsonai arrozaz jantzitako neskatila da, bi zuhaitzetan margotua. Basoan umeak ere badaude. Umeek jolas egiten dute eta leku aldatu egiten dira. Irudi bakar bat sortzeko eta banatu egiten dira dirudiena baino izaki gehiago erakutsiz. Badaude ere zua errepresentatzen duten margo batzuk. Gure basoek aitzuloetan zua margotu zuten eta Ibarrolak zuhaitzetako multzo batean horixe erakutsi nahi digu. Mugimendua presente dago basoan. Zeren zuhaitz batzuetako irudietan korrika egiten duten pertsona batzuk agertzen diren. Mugimendua beste era batean ere errepresentatzen da. Gu mugituz goazen neurrian zuhaitzetan margotutako marrak batzuk ibiltariak direla ematen baita. Basoan iraganeko gizon eta emakumeak irudikaturik ikus ditzakegu. Gu basotik ibili ahala zuhaitz batzuetan ibiltzen dire lurrik ukitu gabe pertsonak margotuak daudelako. Eta naiz eta harritu baso honetan egunero ostadarra ikus dezakegu. Zuhaitz multzo batean margotua dagoelako.